Germaniko herrirako bulegoan, ginen dozena lagun, bilkura bat egiten. Bilkura hartan, geroa esan den bezala, egina doktrinan balizko ebazpenan prestatzen. Arten ez genik egulako zeintzan ebazpen horren erantzuna orduna eginen, erantzun mota ezberdina prestatzen. Eta justu hortan eginela, timbrea entzun genuen kanpon, timbrea jozuten. Kide bat timbrea ateirik itzia sartu zanen, Guardia Zibilak arrapala bat sartu zian, metraietak eskutan, argi gorriekin apuntatzen eta bat. Segitu baten bulegoa bertaino, bilduta ginen bertaino sartu zian, eta buiaka guztiok paretan aurka jartzeko hasi zian esaten. Lehenbizi esan zutena zan, hau, herriran aurkako operazio polizial bat zela, herrira antolakunde terroristatzat jotzen zutela, eta herriraren aurkako operazioa zela. Eta, bazazkaten atxilotzea agindu batzuk, orduan, identifikatu gintuzten. Eta, 12 lagunetatik, 10 lagunen aurkako atxilotzea agindua zeukaten. Beste 2 lagun, tarten ni, libre gatze ginen. Baina, bitarte hortan, intzigutena da, gure pertenentziak eta zehatu, ikuskatu eta nire kasun behintzat, telefono mugikorra beraiek hartu zuten, eta gero iruditu zitzaizkien zenbait. Ezpana izan nintzen ordu erdi pasatxo edo, ez dakit ordu betea iritsiko zen. Eta, orduan Guardia Zibila etorri zitzaiten, eta esan zitena da, ni libre geratzen nintzela, baina biharko egunean, frogak edo baldin bazeren, inputatua izango nintzela, eta posible zela, deklaratzea deitzea denbora bat pasetan. Diferentzia da, gainontzeko kideak, 18 lagun batea pasaziela entzutegi nazionaletika, guzti horrek senide lagun artean, eta operazioak eragintzun, erantzunakin, oso babestuak erontzian, makina bat jende urbildu zen, beraiek deklarazioa egitea zikoaztenen. Kasu honetan nik gerora inputatu izan naizenez, bakarrik egokitzen zait jutea entzutegi nazionalea, baina, ate ezberdinak eta jo ditu, eta esan behar da, eragile ezberdinen erantzuna oso ma izan dela, hau da. Neroni, inputatu bakar gisa jetxiko baldin naize, eragile ezberdinez babestuta jetxiko naiz. Eta ni deklaratzen nahi naizen bitartean, kanpoan jende guztioi zaio hongo da, eta nolabait babes bat eskainiz, bai nahi eta baita ere herrirari edo herrirak zehatu nahi ez, signifikatu du nahi, preso eta islarien aldeko lanak badakala babes bat. Itxura dauke, nire bai egoera berdintsuan geratu nintekela. Neko zaila dirudi espetxera jutea, normalena izango litzake inputazio horiek mantentzea, beti da aukera libre geratzea ere kargurik gabe, baina itxura bai daka epaiketan zailatu beharko nukela eta gainontzeko kideek bezala, kalean libre, baldintza batzuekin, baina kalean libre. Nik uste Euskal Herriai galdetu hartzaiola, zea delitua da noztan, eta uste erantzuna nahiko nabarmena dela. Mobilizazioan argi geratu zen, urtarrilean egingo da mobilizazioan argi geratuko da, herri honetan sektore zabal bat eta da 100% handi bat, nahiz eta ideologikoki noski ez adoseon preso horiek egin duten bidearekin, beraien eskubideen defentsan ados da, bai dispersioa bukatzeakin, bai doktrina zehatzeakin, gaixo larria daudena kalean oteakin, eta biharko egunean, pixkanaka, preso eta islarien guztiai konponbide bat emateakin, eta gatazkan ate horrei, ziklo horrei, atea ixteak.